Jaun Andreo, kaixo eta ongi etorri berriz ere, oraintxe gaueko iluntzeko 9:00etarako 40 segundu besterik ez zaizkigu gelditzen, eta ikusten duzue hementxe Gasteizko provintzia plaza honetan, bertako foru aldundiaren eraikinak galaz jantziri dago, San Prudentzio bezpera egun handiaren bezpera dugu gaurkoa, euripeko arratsa gelditu zaigu, baina ez du ez horratik jendeak kikildu, eta plaza jendez beteri daukagu, eta baita balkoi horiek ere, balkoi nagusietan ikusten dituzue. 9:00etan entzungo dugun lehendabiziko erretreta joko duten trompetari eta atabalariak. Hortxe ditugu kokatuta, berehalaxe entzungo dugu lehendabiziko erretreta. Adi! Txistularien hortzak isilu, berehalaxe isiluko dira, eta orduen entzungo dugu, esan bezalaxe, lehen erretreta. Hortxe trompetariak, kanpaiotsak, 9:00etako kanpaiotsak ditugu, hobe, gogoratu 5 erretreta izango ditugula, eta hauxe lehena. Oraintxe entzun dugun hause, gaueko 9:00 eta 2 minutu oraintxe diren honetan, lehendabiziko erretreta eta ohiturari jarraituz, 10:00 bitartean orlorden bakoitzeko ekitaldi bana izango dugu, hor ikusten ditugu agintariak, Bakartxo Tejeria, Eusko Legebiltzarreko burua, Aldun Nagusia, alkatea, eta lehendabizi A Kontra Plus entzungo dugu. Laudoinu eskainiko dizkigute hause, Elena Spicy, That Feeling, Go Commando eta Unleashed. Kantuan Jonathan Moreno. I feel my touch burning. I just can feel my thirst.
spice affair, it's got me dazzling. A spite got me losing my own mind, and it got me hard as hell. Yeah, yeah, yeah. Spicy boy. Eskerrik asko. A kontra blues spicy, min edo pikantea lehendabiziko doinu hori. That feeling bigarren doinua. Horako Jonathan Moreno dela kantuan ari dena, Gasteiztarra, Adurtza auzokoa zehazki. Time or two, my dear, and I could really tell, realize there's something going on between the two of us, baby. We won't regret it. Let's have a ball, yeah. 'Cause I've got a feeling, searching my mind, baby, deep in my soul, that good old feeling. Had it from the start. Oh, I know you know that what we have is real, and we both can tell not untrue. I feel like works into the fire. I'm kind of melting when I am next to you. Oh, and I've got a feeling, searching my mind, baby, deep in my heart, that good old feeling, and hide it from the start. So baby, let's get down on it. From the start, oh baby, let's get down, oh, oh yeah. Hauxe, A Contra Blues taldearen That Feeling bigarren doinua, 20 urteko ibilbidea duen taldea da hauxe, batean eta bestean giroa alaituz beren energiarekin dabilena, eta hirugarren doinua une batetik bestera eskainiko digute. Go Komando, Jonathan Morenoren ahotsetik. These strange times got me thinking, wondering if I understand the ways of the world, 'cause I'm watching it all. How can we not get along? Seems to me that lately we have just narrowed our minds.
We've lost in form and sometimes in word when contrast might be the man. Why? Don't wanna bother you, sister. Love my freedom of speech, and I'd much rather say sorry if something I say man you preach. It seems like we're walking on eggshells every time we open our mouths. One slip of the tone and that's you don't. Maybe we should turn the head down. You say, hey, oh, say you like you mean it, boy. Hey, oh, so I'll do it too. Hey, oh, say you like you mean it and don't let feel the vibes you. Come on, baby. Toxic culture is a button we might as well get rid of. It causes delusion, leads to the conclusion there are things we can't make fun of. Don't wanna offend you, my sister, and I don't mind if you offend me. I might rather be offended if say what makes you free. I propose we go commando, perhaps no literally. Let's embrace the feeling of saying like we mean it and speaking on mind free. Hey, oh, say it like you mean it, so I do it too. Say it like you mean it and don't let through the fines. Yeah. So I do it too. Yes, say it like you mean it and don't let feel the fine shoe. Oh, yeah, oh, like you mean it. And so I do it too. Yeah, oh, say it like you mean it. Don't let feel the fine shoe. Come on, bro. Go Commando, hirugarren doinua A Contra Blues taldeak eskaini diguna, eta aldi oraintxe gaueko 9 eta 12 minutu pasetxo direnean, laugarren eta azken doinua Unleashed, skea. Let's go, brothers. Unleashed. Oh yeah, say 1, 2, 1, 2, 3. Well, the time has come to stop and call it quits. Someone had to do it, and it's gonna be me. Man, I have to tell you, it feels pretty sweet.
Chao, familia. Gabon. 'Cause I'm just unleashed. Hauxe izan da Kontrablues taldearen saioa eta adi bigarren erretreta entzun behar dugu eta. Kontrablues, txalabero bat mesedez! Hortxe, holtza gain horretatik erretiratzen, hemen... Hortxe da, bigarren erretreta. Entzun berri dugun hau, 9 eta 4 bigarren erretreta eta gure erretreta arteko saioekin aurrera jarraitu behar dugu. Kaso honetan, bigarren ordu laurden honetan, abesbatza baten saioaz gozatzeko aukere izango dugu. Kanta berri du izena, 2019 urtean sortutako taldea da, euskara dute euren komunikazio hizkuntza artistikoa, eta 30 abeslarik osatutako abesbatza dugu berauxe, Arturo González de Lopidana zuzendari dutela. 3 doinu eskainiko dizkigute, Por San Prudencio lehendabizikoa, Iluna Barra bigarren eta amaitzeko Kanta berri. Hortxe prest abeslariak, badoaz.
Por San Prudencio, Jose Mari González Bastidak idatzitako doinua, eta 80 urte badira, azkeneko zentzun zenetik, 1957an abestu zen azkenekoz, orain Ilunabarra. Ilunabarbetean, gaueko 9 eta ia 25 minutu ditugula, Inazio Mokoroaren Ilunabarra doinu edarra eskaini digute, eta euren saioa amaitzeko kanta berri. Vamos a cantar un canta para divertir.
Bauxe, Jaun Andreok, oraintxe entzun dugu Kantaberri abesbatzaren hirugarren doinu hori, Kantaberri izena duena hain justu ere. Hortxe ari dira, holtza gain horretatik erretiratzen, Kantaberri abesbatza osatzen duten 30 kideak gogoratu. Arturo González de Lopidana izan dutela zuzendari, eta euren errepertorioan gaur 3 doinu eder eskaini dizkigute, Por San Prudencio, ondoren Iluna Barra eta amaitzeko Kantaberri. Gaueko 9:30 gain-gainean ditugu, 30 segundu besterik ez dira geratzen, eta une horretantxe bertantxe entzungo dugu gaur gau berezi honetako 3. erretreta. Hortxe ditugu kokatuta trompetari eta atabalariak. Aurten gainera berrikuntza gisa, ez dakit hor balkoietan ikusterik izango ote den, baina printzipioz lehendabiziko atabalari emakumezkoak ditugu. Saio honetan protagonista Nerea Martínez de Agariño eta Garbiñe López hortxe dira.
esan bezala, aurrenekoz emakumezkoak atabala jotzen. Adi, badoa eta hirugarrena. Hauxe, entzun berri dugun hau hirugarren erretreta, gaueko 9:31 minutu tardi dira, eta adi orain ikuskizun berezia, berritzailea, eta bueno, sailkatzeko bera ere nahiko zailtasun eskaintzen dituena, zirkoa da ikuskizuna, baina zirko esaten genuen moduan berezia. Oreka, zirko garaikidearen osagaiak ere badituena, eta bikote baten eskutik izango dugu datoze minutuotako ikuskizuna. Mala Brigo da taldearen izena eta bi lagunek osatzen dute Laura Abrainek eta Diego Saladinek. Badira urte batzuk elkarrekin ikuskizuna eskaintzen ari direnak. Lehendabizi Espainia aldean hasi ziren, Madrilen, gero Frantzia aldera jo zuten, Montpellier aldera eta orain Euskal Herrian ditugu. Eta gaur San Prudentzio bezpera honetan Gasteizen eskainiko digute Buena Mierda izeneko kabaret moduko ikuskizun berezia. Hortxe dira bi artistak, txaloak ere bai, aterkipeko txaloak ditugu. Mala Brigo.
pecho ha cenido la desesperación. Espérame en el cielo, cariñito adorado, que si Dios te ha llevado, fiel te juro ser yo. Si no fuese pecado, cegaría mi vida y así estar a tu lado, junto a tu corazón. Espérame en el cielo, rogando por mi adiós, para que pronto estemos juntos allí los dos. Esto es así, y no pasa nada porque a veces pues ocurre y no hay que darle muchas más vueltas al asunto. ¡Vale! ¡Ya está! No fuese Batzuetan horrela, barruan kapoan berdin da, batzuetan erortzen zara, eta ala ere altxatu bertzara, eta ala ere erortzen bazara berriro, barruan, orduan berriro altxatu, eta ala ere erortzen bazara, orduan izan, horrela egin nahi zenuela, eta hori da zure erroioa. Hauxe, oraintxe gaueko 10:04 gutxiagotarako 3 minutu falta diren honetan, hor ikusten dituzue agintarien artean Mala Brigo taldea osatzen duten Laura Abrain eta Diego Saladin hauek eskaini digute Buena Mierda izeneko ikuskizuna eta adi laster batean berriz ere balkoi nagusi horretatik trompetari eta tabalariak entzuko ditugu eta laugarren erretreta jotzen 2026ko apirilaren 27. honetako erretreta doinuak dira gaur hemen protagonista eta baita doinu arteko ikuskizunak ere. Eta laugarren erretretaren eta bosgarren artean, gure azken ordu laurden honetan, gaur gaueko laugarren ikuskizunaz gozatzeko aukera izango dugu. Artea antzerki musikalaren txanda izango da, 2019an sortutako taldea da hauxe, eta kantua, dantza eta interpretazioa batzen dituen taldea da berau. Arima sortzailea Maria Pierola da, hezkuntza eta musika barru-barrutik bizi dituen emakumea. Pandemia garaian hasi ziren, euren ikuskizunak plazaratzen, ederra eta piztia izan zen euren aurrenekoa, orduz geroztik 6 musikal tabularatu dituzte, eta gaurko honetan, talde oparoa ekarri digute, 100 lagun ditugu hortxe holtza gaineratzen, orotara 2024an antzerki musikala eskola sortu zuteneko hartan 200 ikasle dira, gaur erdiak izango dira holtza gain honetan eta 5 doinu eskainiko dizkigute. Mary Poppins klasikoarekin hasiko dira, egin oiu sendo eta indartxo School of Rock antzeslana izenekoa, ondoren
Jailegare, laugarren Rent izeneko doinua eta amaitzeko Crear es creer. Iñaki eta Maria Pierolak eurak sortutako doinua. 15 segundu besterik ez dira gelditzen, gaueko 10:04 gutxiagotarako, trompetariak eta atabalariak prest dira, laugarren ikuskizuna eskainiko diguten artistak ere bai, guztia prest beraz, azken ordu laurden honi ekiteko. Hauxe beraz, entzun dugun hauxe, gaur gau honetako azken aurreko erretreta, laugarrena, eta adi prest dira eta artea antzerti musikaleko kideak euren saioari hasiera emateko, gogoratu, Mary Poppinsen doinuekin hasiko dira, ondoren egin oihu indartsu berehala, hirugarrenik Jailegare, laugarrenik Rent eta amaitzeko bosgarren doinua, Crear es creer. Sortzea sinestea da, 100 lagun hauek izango dira kantuan eta dantza eta interpretazioare bateratuta. Gaurko San Prudentzio bezperako gau berezi honetan lehen aipatu dugu pandemia garaian hasi zirela euren ekitaldiekin, hasi ere ez edonola, ederra eta piztia taularatzen hasi ziren eta Araban zehar hainbat herritan ibiliak dira, Alegrian, Ribabellosan, Koartangon, Amurrion eta beste hainbatetan ere bai. Eta ikusten duzuen bezalaxe, gaur beren eskolako antzerki musikala den eskola horretako 200 ikasle horietatik erdiak dira ona zita berezia honetara etorri direnak, 100 lagun inguru, guztiak ere lehen aipatu dugun bezalaxe Maria Pierolaren agindupean une batetik bestera emango diote beraz. Hasiera, gaurko saio honi, gogoratu, erretreta arteko azken saioa dela, erretreta laugarrena entzun dugu, bosgarrena izango da berehalaxe entzuko duguna. Eta jendearen aurretikako txaloekin emango diote une batetik bestera euren ikuskizunari hasiera, hortxe dira. Bye.
antzerki musikalaren saioa, gaueko 10 berealaxe gainean ditugu, orain entzungo dugu gaurko 5. eta azken erretreta. Balkoi nagusietan, trompetari eta atabalariak, boltza gainean artistak, artea antzerki musikaleko kideak, eta adi badoa eta 5. erretreta. Hortxe ikusten ditugu prest, trompetari eta atabalariak, erretiratu bitartean zain, ez, lehenxago hasiko dira. Hortxe dira. Bai jaun Andreok, amaitu dute 2026ko San Prudentzio bezperako Provintzia Plaza honetako erretreta saioa, trompetari eta atabalariek, eta lehen aipatu dizuegu, aurten berrikuntza nabarmena izan dela, lehen da bizikoz, 2 emakume aritu dira atabala jotzen, eta txurru oker ezpanago baduzu eurekin hitz egiteko aukera, ez da? Berealaxe izango da, eurekin hitz egiteko moduan txurru, agintariak hortxe, eta ez dira noski mugitzen, ez baita amaitu hemen Provintzia Plaza honetako ikuskizuna. Laster sufesta izango da, baina orain bai, txurru nahi duzunean aurrera gaurko bi protagonista horiekin. Eta Inigo Etxek abeste ban, heldu da garaia, azkerien bai, neskak behamen gainen ikusteko neskak soixonak, garbinen ereak aixo moduz, ze politxe hemen egun berezi hontan egoti eta parte hartzie, postasune, arrotasune, eta oso emozionanti ez da. Hori da, oso pozik gaude lehenengo emakumeak izaten hemen atabala jotzen, erretretan, eta oso ondo, gustora hartu dugu, eta oso ondo atera da, eta oso pozik. Eta deixa zela izen zan, dei hori, oindela gitxi izen da, oindela azte batzuk, zan junda guztixe. Hilabete bat edo hilabete terdi, eta aukera eman ziguten, eta baiezkoa. Aurrera, beti baietz, klaro baietz. Eta Bizerko plana, neure lagun asko Armentiako zelaietara jungo diez, jatera, gozatzera, ondo pasatzera, eta zeuek imaginatzen dut, bai ez da? Bai noski, bihar familiarekin pasatuko dugu eguna, egoko gara Armentiara, taloa jatera hori fijo, dudarik gabe, perretxikoak igual erostera baita ere, arraskia ez dira nire gustoka, orduan hori ez, baina batez ere giroa ikustera eta ondo pasatzera. Esan behar da, neure familiako bat ematen aixe bebai hemen ikasten dagoela, aste guztixe jai hartu dabe lehen hezkuntzan eta, beraz ondo pasa, gozatu tanak etorriko diez Bizerko inguru hortara, beraz eskerrik asko neskak gozatzera, neube animauko naz, Imanol, plana Bizerko bakazu zeu bebai. Badaukagu bai, eta plana biharkoarekin batera, oraintxe ere badugu, hortxe zure atzealdean txorro, su festa dugu eta su artifizialak hasiko dira une batetik bestera, balezea etxearen eskutik ateri dugu, hori ere lagungarri izango da noski oraintxe ikusiko dugun ikuskizun honetarako, balezea etxearen su festa. Inside my bones, it goes electric, baby, when I turn it on. All through my city, all through my home,
We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body, it drops. I can't take my eyes off it, moving so phenomenally. On like the way we rock it, so don't stop. Under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine, just imagine. Si alguna vez has sentido la magia de la libreta, seguramente la has visto danzar entre notas y sonrisas. Hortxe ikusi duguna, Gezea etxearen sufesta, hortxe ditugu eraberean agintariak, lehen aipatu dizkizuegu, Bakartxo Tejeria, Eusko Legebiltzarreko presidentea, berarekin batera Arabako Aldun Nagusia, Ramiro González, Maider Etxeberria, Gasteizko alkatea, eta beste. Eta sufesta ikusi duzue, provintzia plaza guztian barrena barreiatuta izan da, Mateo Benigno de Morazaren irudiaren inguruan ere bai bereziki, gogora ezagun berau, 19. mendeko gizona, Euskal Foruen defendatzaile sutsua izan zen, eta adi, Gezea etxearen ikuskizuna ez baita amaitu, hortxe jarraitzen dute.
Hauxe jaun Andreok, Balezia etxea eskaintzen ari zaigun ikuskizuna, erdigunean hortxe genuen Mateo Benigno de Moraza, lehen aipatu dizuegu, 19. mendeko legegizon eta politikari gasteiztarra izan zela, Euskal Foruen defendatzaile sutsua, horixe izan daba, Balezia etxearen ikuskizuna, eta adi, ez da maitu, segitzen du eta. Ederra benetan Balezia etxeak eskaini digun ikuskizuna, musika, argiztapena eta sufesta hiru elementuak konbinatuz, oraintxe bai, gaueko 10:14 minutu diren honetan eman zaiola amaiera, eta txurru, amaitu da hemen erretreta kontua, baina ez noski bezperako kontu guztia, ez da? Hala da, Imanol, bueno, zu festa bukatu eta Eurixa bota eta bota hasi da. Imaginatzen dut, esak modu batela beste bat entrega pixkat emongo dozkuro hurrengo minutudan, espero baietz. Eta esan dako, Imanol, lan bikaina, hori bai, afaltzera goiaz pixkat, gero 11:30 familia, bueltan danborra dakien, bueltan gauzelako. Beraz, eskerrik asko hori xate gaitxik, gozatu, afaldu, kafetxo bat hartu, eta bueltan zeukin gauz barriro be. Gero arte, etxito bat, agur.